Josune García naiz, Legazpiko nera bentzako zerbitzuko ezitzaia, eta bueno, gu Inspirastin proiektuan partatu dugu 15 nerabekin. Hiru saio egin ditugu hiru ostiraletan eta bueno, orokorrean egiten dugun balorazioa positiboa da. Bueno, Inspirastin proiektuan parte hartzeko aukera eman zigutenen egia esan guardi geneukana da geneukana izan etorri ibartzen mentorea Legazpikoa eta gurekin harremana izandako gaztea edo emakumea izan bartzola. Orduan gure mentorea gure erabiltzailea izan da eta bueno, prozesu horregatik oso aberasgarria izan da zera berarekin elkarlana egin dugu, saio guztiak prestatu ditugu eta saioan bai mentorea eta bai ez hitzaio ba bertan parte hartu dugu eta lehen esan dudana gure bizipenak eta nahiak nerabekin elkarbanatzeko aukera izan dugu. Bueno, gazteak, osea nerabeak osea ez die kontuatzen estereotipo batzuk dituztela eta hauek kontzientziatu dituzte, esan dezakegu eta guretzako hori da lehenengo pausu aldaketak emateko, hau da kontzientizatzea eta horri aurre egiteko pa pixkat aldaketak egitea. Orduan horregatik esango genuke izan dela prozesuaren hola muina edo oinarria. Egia esan, gure nerabeak Inspirastin munduarekin zerikusia duten emakumeak ezagutzeko aukera izan dute eta beraiekin hausnarketa egiteko gune bat izan dute. Bai, guk esan genuke izango zela aukera. Aukera bat bai estereotipoetaz ohartzeko eta hauekin hausteko aukera. Orduan guretzako izango zen aukera.